Elkarbanatuko dugu gure xedearen inpaktua 2018 urtean zehar? Matia Fundazioa irabazi asmorik gabeko erakunde pribatua da, interes orokorrarentzat aitortua, eta Jose Matia Calvoren legatuari esker, jada 130 urte baino gehiagoko esperientzia dugu zerbitzu sozio-sanitarioak ematen Gipuzkoan. Gure patronatua orotariko esparru profesionaleko 14 pertsona ezagunek osatuta dago, zeintzuk beraien gobernantzan era independente eta eskuzabaltasun osoz parte hartzen duten. Seguraski, Matiari buruz hitz egiten entzun duzu, edo ezagutzen duzu gurekin egon den adinekorik, baina ba al dakizu zein inpaktu duen gure aktibitatea Gipuzkoako gizartean? 2018an, Gipuzkoar guztien ongizatean eragina duten 4 proiektu lideratu ditugu. Etxean bizi, etxeko arretaren berpentsatzea, Euskadi lagunkoia, adineko pertsonekin inguru lagunkoiak sustatzen dituena, eta Fizpe eta Sendian, profesionalak ez diren zaintzaileei laguntza eta formakuntza emateko. 4 proiektu hauek gure inguruko pertsonen bizi kalitatea hobetzen dute, eta gure zentro eta zerbitzuak apoiatzen dituzte zaintzen jarraipena bermatu ahal izateko. Matia Fundazioan 1200 pertsona baino gehiagoko lantalde bat gara, balore hauekin erlazionatzen garenak eta arreta oinarri hauek ditugunak. Horrela, 2018an, ia 25.000 pertsonen ongizatea hobetu dugu, gure xedeari erantzuna emanaz. Pertsonei zahartze prozesuan laguntzea, haien ongizatea hobetzeko eta ezagutza eta zerbitzu pertsonalizatuak sortzea, haien autonomia eta duintasuna sustatzeko. Zalantzarik gabe, hau guztia ez zen posible izango Matia Zaleen laguntzarik gabe. Ia 800 Matia Zale 2018an eta martxan 10 ekimen jarri dira, pertsona askoren ongizatea hobetzeko asmoz. 3.460 pertsona voluntariok eta 164 elkartek kolaboratu dute 2018an, ia 25.000 ordu emanaz borondatez. Matia Institutuak, estatuan dagoen gerontologia ikerketarako institutu pribatu bakarrak, prestakuntza eta laguntza ematen die Matia Fundazioko profesional guztiei pertsonan zentraturiko arreta modeloa ezartzen. Eta ikerketa proiektu ezberdinen garapenaren bitartez ezagutza sortzen du. 2018an, gure zentroetan bizi edo zerbitzuak erabiltzen dituzten pertsona guztiak izan dira ezagutza aplikatu honen onuradun. Eta baita ere, balio izan digu gizartearen eskuetan jartzeko zabalkuntza eta ezagutza transmisioaren ekintza ezberdinen bitartez. Hau da 2018an gure inpaktuaren zati bat. Gure helmuga lortzeko beste pauso bat. Gizartea eraldatzeko eragilea izatea, zahartzearen eta desgaitasunaren alorretan pertsonengan oinarritutako erantzun aditua emateko era iraunkorrean. Matia Fundazioa, zure etxea.